Europa krisi ekonomiko eta energetiko bete-betian do. Gaur egun bizi deun larrialdi ekologikoari aterabide bat ematetik urrun, kapitalista handin irabazik bermatzea helburu duten neurrietan sakontzen jarraitzen dute politikari profesional eta enpresarik. Norabide horretan ulertu behar deu, aurrera eraman nahian ari dian industrializazioa. Industria militarraren aldeko apustua da azken urtetako adibidei garbina. Hementxe gaude, sapan aurrian. Hondamendi sozial eta ekonomikoa baliatzeko pres baitaude, gutxi batzuen interesak bermatzeko. Norabide berdinean ulertu behar deu ian eta digitalizazioan garapen masiboa ere. Berrindustrializazio horrek ezinbestean energia kantidade handik eta ahalik eta berkenak behar ditu. Eta horreta datoz makromailako berriztagarrik eta biometalizazio plantak. Gaur egungo testuinguru geopolitikoak ereduaren ahultasuna agerian utzi besteik ez duiten. Industrializazioak norabidea markatzen du, baina beste behin azpiegitura erraldoien eraikuntza da etekin ekonomikoak handitu eta berauek esku gutxietan bideratzeko bermea. HT, Enagasen hidroduktoa, datu zentruen eraikuntza, goi tentsioko lineak, elektrolizadora, makromailako berriztagarrik, biometanizazio plantak eta bardia horren adibide. Europatik hasi, Frantziar eta Espainiar estatuan, naiz Euskal Herriko instituzio nagusitan parte hartzen duten politikari profesional guztiak, enpresa pribatuen irabazi ekonomikoak handitzea dute helburu. Dinamika honek, hondamendira garamatzala argi eta garbi utzi arren, elite ekonomiko politikoak ez du hau aldatzeko inolako borondate errealik. Irabazi ekonomiko logika honen aurrian, lurranaldeko defentsa borroka ezinbestekoa dakagu. Hau dela eta, maiatzan 23 Gasteizen egongo dan manifestazioan parte hartzea deia egiten dizeu.